Gaurkoan, polinomioen arteko zatiketa zelan egiten den erakutsiko dizuet. Horretarako adibide bat jarriko dugu. Demagun, P eta Q polinomioak ditugula, eta P zati Q zatiketa egin nahi dugula. Zatiketa hori idazterakoan, maila ezberdineko monomioak zutabeka idatziko ditugu. Eta baten bat, falta baldin bada, hutsune bat utziko dugu. Zatitzailean, polinomioa monomio handienetik edo maila handiena duen monomiotik txikienera idatziko dugu. Az gaitezen. Lehenengo zutabe honetan, 3 isa ber 5 idatziko dugu. Bigarren zutabea utziko dugu. Zergatik isa ber 4 ez daukagulako. Ondoren, hirugarren zutabean, 2 isa ber 3 idatziko dugu. Isa karraturik ez dagoenez, utziko dugu hau ere. Ondoren, gehi 4 isa. Eta azkenik, -1. Zatitzailea ordenaturik daukagunez, hau da, maila handienetik txikienera, dagoen bezala idatziko dugu. Az gaitezen orain kalkuluak egiten. Horretarako, maila handiena duen monomioa zati maila handiena duen monomioa egin behar dugu. 3 isa ber 5 zati isa ber 3, 3 isa karratu izango litzateke. Orain, 3 isa karratu bider zatitzailean dauden monomioen guztiengatik egingo dugu eta zeinua aldatuta hemen behan ordenatuta idatziko ditugu. Alegia, 3 isa karratu bider bat, 3 isa karratu. Zeinua aldatuta, -3 isa karratu. Nun dagokio? Hemen, isa karratuaren zutabean. 3 isa karratu bider -2 isa, -6 isa ber 3. Zeinua aldatuta, gehi 6 isa ber 3 eta isa ber 3-ren zutabean idatziko dugu. Azkenik, 3 isa karratu bider isa ber 3, 3 isa ber 5. Zeinua aldatuta, -3 isa ber 5. Orain, kontuak egiten baldin baditugu, hau desagertu egiten da, 3 isa ber 5, 3 isa ber 5 desagertu egiten da, hemen gehi 4 isa ber 3 geldituko litzateke, -3 isa karratu, eta beste hauek dauden bezala. Egin dezagun berriro ere, lehenengo edo maila altueneko monomioa zati isa ber 3. Gure kasuan, gehi 4. 4 bider bat, 4. Zeinu aldatuta, -4. Dagokion zutabean. 4 bider -2 isa, -8 isa. Dagokion zutabean, zeinu aldatuta. Gehi 8 isa. 4 bider isa ber 3, 4 isa ber 3. Zeinu aldatuta, -4 isa ber 3. Orain, kontuak egingo ditugu. -1 ken 4, -5. 4 isa gehi 8 isa gehi 12 isa. Hemen -3 isa karratu eta 4 isa kubo ken 4 isa kubo desagertu egiten da. Zatiketa amaitu egin dugu. Zatidura 3 isa karratu gehi 4 izango da. Eta era honetara adieraziko dugu. Zeta polinomioa idatziko dugu. 3 isa karratu gehi 4. Eta hondarra, -3 isa karratu gehi 12 isa ken 5 izango da. Hau da, honako H polinomio hau. Hondarra 0 denean, hau da, hemen monomio guztiak desagertzen direnean, zatiketa zehatza dela esango dugu. Kasu horietan, P polinomioa Qrekin zatigarria dela esango dugu. Orain zuen kontura, bi polinomioen hauen arteko zatiketa gauza bera egin behar duzue,
eta amaieran zatidura eta hondarra zeintzu diren idatzi.